Alex Sardui Gatibu taldeko abeslariak emakumeen eta musika industriaren inguruan esandako hitzek haserrea sortu dute. Izan ere, musikan emakumeek diskriminaziorik jasan ez dutela baieztatu zuen eldiario.es egunkari digitalean eginiko elkarrizketa batean. 150 emakume sortzailek hitz hauek gogor gaitzetsi dituzte. Sarduik barkamena eskatu du Gatibuko sare sozialen bidez. Eguerdion, Eusko Jaurlaritzak garraio publikoa doakoa izatea nahi du 12 urtetik berako haurrentzat. Halaxe adierazi zuen atzo Gasteizko Legebiltzarrean Susana García-Txueka mugikortasun jasangarri sailburuak. Iragartzen dizuet 2025 Euskadiko garraio publikoan 12 urtetik beherakoentzako doakotasuna modu iraunkorrean ezartzea proposatuko dugula. Euskadiko garraio agintaritzaren hurrengo osoko bilkuran planteatuko dugu hori. Gasteizko Arabarren egoitzan, erabiltzaileen bizi egoera kaskarra salatu dute egoiliarren senitartekoek eta zaintza Araba elkarteak. Adinekoen gorputzetan ubeldurak topatu omen dituzte eta garbitasun falta eta sendagaietan akatsak ere jasan omen dituzte. Egoera zaurgarria izanik, ekintza hauek tratu txarrak direla adierazi dute. Eguerdion guztioi eta ongi etorri gaurko albistegira. Gogora Institutuaren zuzendaritza kontseilurako hainbat izen proposatu dituzte EAJ, EH Bildu eta PSek. 5 postu betetzeke izanik, 6 hautagai independiente aipatu dituzte. Hala nola, Maria Jauregi, Pako Etxeberria edota Josu Elespe. Gasteizko Arabarren zahar-egoitzan, erabiltzaileek tratu txarrak jasan dituzte ustez, egoiliarren senitartekoek eta zaintza Araba elkarteak salatu dutenaren arabera. Garbitasun falta, sendagaietan akatsak egon izana eta adinekoengan ubeldurak topatu izana gaitzetsi dute besteak beste. Gasteizko Lakua auzoko Arabarren erresidentzian gertaturiko tratu txarrak salatu dituzte bertakoen familiartekoek zein zaintza Araba elkarteak. Erabiltzaileetan aurkitutako hematomak, pisoialak bezalako higiene produktuen falta, medikazio akatsak eta gutxiespenak izan dira bertakoek jasandako tratu txarren adibide batzuk. Akatsa asko dau eta erantzunik ez diote emoten. Eta azkena izan zen, zenide bati ailegatu zitzaion erresidentziara anonimo bat. Anonimo hori oso gogorra da, eta zenideak dinena da, ez daki hori pintzen duena egia den ala ez. Baina hori ailegatu zaio esan ez nola pertsona batzuk ez dute jasotzen tratu ona, azkenean esaten dio zaindu zure zenidea eta adi egon. Arabako Aldundiak honen berri dela eta inspekzio bat irekiko duela jakinarazi du. Erresidentzia kontzertatua Mondragon taldeak kudeatzen du, Krean enpresaren bitartez. Bertako langilei dagokienez eta familiartekoen esanetan, ratioak betetzen badira ere, bertan lan egiten duten 100 handi bat ez da profesionala. Zaintza baldintza duinen falta salatuz. 21 pertsonarako utzi dute 3 pertsona. Kesak ipini zuten eta erantzuna da se cumplen los ratios. Dekretuaren ratioak betetzen dute, baina argi dau dekretua horiek ez dutela balio zaintza ona emoteko. Laudioko San Roque erresidentzian bestalde, pluripatologia duen erabiltzaile batekiko tratu txarrak salatu dira Aldundian. Eta honek egindako 800 euroko zehazpen proposamena salatu du ere zaintza Arabak.
Ipar Euskal Herrian, ikasleek baxoa euskaraz egiteko aukera behin betikoa bihurtzea espero dute ekimenaren bultzatzaileek. Udan, ahozko froga euskaraz egitea ahalbidetu nahi izan zuten 100 irakaslek, euskal hiztunen eskubideak bermatzearen bidean. Ahozko handia euskaraz pasatzeko aukera segurtatu nahi diegu ikasleei. Ikasle euskalduna askatasunez euskaraz hariko da gurekin azterketa denboran, hala nahi badu. Identifikatuko gaitzaten ikasleek ikurrak eramanen ditugu soinean. Azken urteetan, edatu diren hau bizi eta belarri prest ikurrak erabiliko ditugu, naturaltasunez irudikatzen dutelako euskaraz bizitzeko dugun nahian. Aukera hori emateko ikasleiz, eta niri normala iduritzen zait ikasleek haien eskolaritate guztia euskaraz egin baldin badute, azterketa euskaraz ere egitea. Beti justua iduritzen zait, ez euskaraz izatea, frantsesez ikasi dutenek frantsesez egiten duten bezala. Eta ondoko usteetan urratsak ematen edo borrokatzen segituko dut. Hiru gazte etxegabatu zituzten atzo goizean Bilboko Aldezarreko Artekale kalean. AZET sindikatuak elkarretaratzerako deia egin zuen berauek egiteko asmoz. Egoera 3 orduz luzatu bazen ere, azkenean 3 gazteak etxegabetzea lortu zuten eta udaltzaingoak AZETeko kide bat ere atxilotu zuen. Gaurkoa bezalakoa, kapitalaren adar armatua den poliziarekin bitarteko 3 gazte bortxaz kale gorrian utziz eta jabetza pribatua izateko ustezko eskubidea defendatuz gure bizitzen gainetik. Beste etxe bizitza utz bat, 3 pertsona gehiago kale gorrian. Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako 12 urtetik berako haurrek garraio publikoa doan erabiltzeko plana gauzatuko du Eusko Jaurlaritzak. Halaxe jakinarazi zuen atzo legebiltzarrean Susana García Txueka mugikortasun jasangarri sailburuak. Iragartzen dizuet 2025 Euskadiko garraio publikoan 12 urtetik beherakoentzako doakotasuna modu iraunkorrean ezartzea proposatuko dugula. Euskadiko garraio agintaritzaren hurrengo osoko bilkuran planteatuko dugu hori. Bat, barik eta mugi, txartelen elkarreragingarritasun prozesua amaituko dugu. Urte amaiererako aurreikusten dugu mugi txartela Bilbobusen eta Bizkaibusen erabiltzeko prest egotea. Datorren urtean zehar, bat eta barik lurralde busen integratzea espero dugu. Horrela, 2025an bat, barik eta mugi erabat interoperagarriak izango dira Euskadi osoan. Urrats horrek garraio publikoaren erabilera erraztuko du autonomia erkidegoan. Basogintza intentsibotik estentsiborako bidea eraikitzen dabil Tantai kooperatiba. Euskal Herriko hainbat eremutan bertako zuhaitzak landatu eta kanpokoak alde batera utziz. Informazio gehiago dauka Udane Arbeok. Euskal Herrian zenbat baso ditugu eta horietatik zenbat zaintzen dira.
Horretarako Tantai baso jabe kooperatiba dugu, basogintza eredu intentsibotik estensibora pasatza proposatzen duena, ekosistema zerbitzu osoagoak bermatze bilatzen duena, bertako zuhaitzak landatuz eta kanpokoak baztertuz. Horretarako berekin izan gara Markel Arriola Bengoarekin. Tantai baso jabe kooperatiba basogintza eredu aldatzeko anbizioz jaixo da. Besean mutentza bero laguntza ero aholkularitza. Baso jabe publiko eta pribauei, eta proposatzen duguna da gaur egungo baso eredutik, eredu intensibotik, impacto baxuko eredu batera pasatzie, eta kanpoko espezies osatutako basuetatik bertako espezies osatutako basuetara pasatzen. Bizkaiko Foru Aldundiak Bat Dorrea proiektuaren bigarren fasea aurkeztu zuen atzo goizean Bilbon. Bertan izan zen Xabi Alo. Bat Dorrearen bigarren urteurrena aprobetxetuta Bizkaiko Ekintzailetzaren nazioarteko zentroak iragarri du bikoiztu egin duela espazioa Dorrearen 5 solairu gehiago inauguratuta. Bigarren fasearen aurkezpenean izan dira Elisabet Etxenobe Bizkaiko Aldun Nagusia, Juan Maria Burto Bilboko alkatea eta Imanol Pradales Eusko Jaurlaritzaren lehendakaria. Bizkaiko Ekintzailetzaren nazioarteko zentroak bikoiztu egin du espazioa Bat Dorrean 5 solairu gehiago inauguratuta. Hori horrela 8.000 metro kuadro irabazi ditu zentroak eta dagoeneko 180 okupatuta dago. Ekintzailetzaren nazioarteko zentroa dan honek, ekintzailetzaren eta barrikuntza irekiaren arloan dauen erreferentziazko posizioa gogorarazo guradot gaur zuon aurrean. Bizkaian, oraina ere egiten gabiltz, etorkizuna jomugatz hartuta, betibe, gure ekonomia hobetzeko eta enpresen lehiakortasuna areagotzeko konpromisoa hartuta. Gure gizartearen, hemen bizi diren pertsona guztien bizi kalitatea hobetzeko. Gaur, baten bigarren fase honetan, ilusioz eta konfidantzaz begiratzen dugu aurrera. Bat, dagoeneko mundu osoko ekintzailetza zentro nagusiekin konektatuta dagoela esan du Etxanobek eta 200 kideko komunitateak hazten jarraitzen duela. Juan Maria Burto Bilboko alkateak bere aldetik nabarmendu duenez, baten fase berriaren irekierak egitaten politiken isla da. Nuestro reto es hacer de Bilbao una cantera de emprendimiento e intensificar las acciones de promoción, de fomento y de reconocimiento del valor de la cultura empresarial. Azkenik Pradales lehendakariak azpimarratu du, baten konektagarritasuna ahalmena apartekoa dela, eta horrek negozio berriak eta enplegua sortzea ahalbidetzen duela. Euskadi erakargarria da, eta are erakargarriagoa egin behar dugu guztion artean. Gure etorkizuna, gure ongizatea, hartzen ditugun erabakienen menpe egongo da. Eta asmatu behar dugu. Uste dut gaur, baikor egoteko arrazoiak baditugula. Nazioarteko ekintzailetza aurreratuan eredu eden ekimen hau handitzen badugu, eta handitzen ari da, Euskal gizarteak bere buruan inbertitzen duela beste behin ere erakutziz. 2 urteko ibilbidearen ondoren Bat nazioarteko erreferentzeko hub gisa finkatu da, startupak, korporazioak, zentro teknologikoak eta abarrak konektatuta. Ekonomiari dagokionez, Altsasuko Sunsundegi enpresak aldi baterako enplegu erregulazio espedientea egingo die 300 langileri 3 hilabetetan zehar. Sakanako autobus eta karrozeria konpainiaren ia plantilla osoa litzateke. Sunsundegi autobus enpresak ertea iragarri du ia langile guztientzat, 300 langile likidezia faltagatik. Sunsundegi Sakanako autobus eta karrozeria enpresa historikoak zailtasun ekonomiko handiak ditu. Enpresak duela 2 egun bakarrik jakinarazi zuen hartzekodunen aurre konkurtsoa eskatu duela. Hartzekodunekin eta inbertitzaileekin negoziazio irekian denbora irabazi ahal izateko, bere hazkunde helburuak betetzeko eta jarraipena ziurtatzeko akordioa lortzeko. Konpainiak dagoeneko jakinarazi die langilei espediente hori hasi dela eta kontsultaldia irekia da akordio bat lortzen saiatzeko. Hasiera batean 3 hilabeteko iraupena izanen du aurre konkurtsoan ezarritako denborak. Enpresak zorrak negoziatu edo birfinantzatu ahal izateko eta enpresa jarduerarekin arazorik gabe jarraitzeko. Azken hilabete hauetako likidezia faltak arazo larriak ekarri ditu hornidurak bermatzeko eta horrela eraikuntzari aurre egiteko.
3 hilabeteak izango lirateke enpresak bere buruari eman dion epea pilatutako zorra ia 50 milioi euro berriro negoziatzen saiatzeko. Zunzundegi historia gehien duen euskal enpresetako bat da. Irungo lantegia 1954an hasi zen ekoizten eta 12 urte geroago Altsasura joan zen. Krisiaren edadura argi geratu da astearte honetan Mikel Irujo Nafarroako Industria eta Trantsizio Ekologiko eta Digitaleko Kontseilariak Nafarroako Parlamentuan egindako agerraldian. Arazoak arazo, sailburuak nabarmendu du txostenak goranzko joera argia duela eta aurrera egitea aurre ikusten dutela. Israelek Libanon hainbat eraso egin ditu azken orduotan ere eta 500 hildako eta milaka zauritu sortu dituzte. Herrialde hegoaldeko biztanle askok beren etxetatik ihes egin dute dagoeneko. I urge you, take this warning seriously. Don't let Hezbollah endanger your lives and the lives of your loved ones. Don't let Hezbollah endanger Lebanon. Latinoamerikari dagokionez, Ekuadorren Daniel Noboaren gobernuak agindutako itzalaldi orokorraren berri emango digu gaurkoan gure kolaboratzaile Bero Satrustegik. Aurrera, Bero. Aste honetan gaueko 10:00 goizeko 6:00 arte energiarik gabe. Halaxe jakinarazi du Ekuadorreko gobernuak eta neurria herrialde osora zabalduko da. Helburua da sistema elektrikoaren kontrola modu arduratsuan erabiltzeko ideia indartzea, halaxe dio behintzat Noboaren gobernuak. Errealitatean baina azpimarratu beharra dago, azken hamarkadetako krisi elektrikorik gogorrena bizi duela Ekuadorrek, herrialdeko elektrizitatearen ia 80% hidroelektriken eta ibaien emarien mende baitago. Krisi honen atzean hainbat arrazoi daude. Zentral elektrikoen eraginkortasuna murriztu eginda. Herrialdeak bizi duen lehortea, ibaien emariak ere behera egin du. Ustezko sabotaje salaketak daude eta besteak beste Kolonbiari energia erosteko Ekuadorrek duen mendekotasuna ere arrazoien edo krisi horren atzean egon daiteke. Neurri hau ordea itzalaldiarena iristen da Ekuadorrek segurtasun krisi oso larria bizi duen garai batean eta honek herritarrak kezkatu ditu. Kezka honi erantzuteko Noboak etxeratzea agindua ezarri du kriminaltasun indize altuak dituzten kostaldeko 6 probintzietan batetik eta bestetik Camilo Ponce Enriquez hirian, bertan hainbat sarraski izan baitira baliabide mineralen ardura lortzeko helburuarekin. Honekin batera gobernuak jakinarazi du 250.000 polizia eta indar armatuak ere egonen direla kalean segurtasuna bermatzeko. Alex Sardui Gatibuko abeslariak musikaren industrian genero diskriminaziorik ez dagoela adierazi du eldiario.esen egindako elkarrizketa batean. Hitz hauek sumindura sortu dute emakume sortzaileen artean eta Sarduiren hitzok gaitzesten dituen oharra sinatu dute 150 emakume eta identitate disidentek. Izaro Andres, Olat Salvador edota Aiora Renteriak besteak beste. Elkarrizketaren egileak, Maialen Ferreira kazetariak, Gatibuk Sarduiren hitzak manipulatzea egotzi diola salatu du ETV baten eginiko adierazpenetan, ondoren berkamena eskatu badiote ere. Joan den astean iragarri zuen Alex Sardui Gatibuko abeslariak bere ibilbidea amaituko zuela, 25 urteren ostean. Egun horretan bertan, abeslariak eldiario.es egunkarian egindako elkarrizketak polemika handia sortu du egun hauetan zehar musikagileen artean eta batez ere emakumeen artean.
musikagintzan ez da genero diskriminaziorik egon edo nik ez dut ikusi. Egia da ez daudela hainbeste emakume lanean, baina ez da inoiz diskriminaziorik egon. Halaxe bota zuen irmo Alex Arduik. Alex Arduik bere kontzertuetan biluztu eginda gai politiko eta sozialak defendatu izan ditu. Elkarrizketatzaileak noizbait horrelakorik ez egitea esan dioten galdetzean, Alexek askatasuna azpimarratu du. Askatasuna da, eta ni ez nau inor gaitzetziko, gehitu du. Elkarrizketatzaileak hinkapie egiten du ea emakume gehiagorekin kolaboratzea gustatuko litzaioken. Eta honek erantzuten dio bere garaian 45 zeudela eta orain beste asko daudela. Honen ostean, berak musikagintzan ez dituela diskriminaziorik ikusi erantzuten du. Elkarrizketarekin amaitzeko beste behin elkarrizketatzaileak Alexi esaten dio diskriminazio hori existitzen zela. Zeini Alexek ez dut ikusi erantzuten dion. Adierazpen hauek Euskal Herriko musikagintzan dabiltzan emakume feministen eta genero disidenten haserrea eragin dute. Eta hori salatzeko agiria kaleratu dute Instagram sare sozialean. Abildua 45 profila sortu dute. Adierazpenean aipatzen denez, Sarduik esandakoa oso larria dela adierazi dute. Zehaztu dute datuek abeslariak esandakoa gezurtatzen dutela. Eta erakusten dutela musikan genero diskriminazioa benetako arazoa dela. Sinatzaileen artean daude besteak beste Olaien Ziarte, Ines Osinaga, Miren Arbaiza, Albina Estardaz, Aiora Renteria eta Katxarin Ezkerra. Azpimarratu dute elkarrizketa horrek agerian uzten duela zera dela. Lehendabiziko planoan egon den gizon baten ikuspuntua. Eta oso eroso dagoen norbaitena. Haien ustez, 45 emakumeak esatean, gezur eta akatskalanta da hori adieraztea. Eta interes eta informazio faltari egotzi diote. Guztira, 150 andreok egin dute bat adierazpenarekin. Adin eta musika estilo askotarikoak daude tartean. Halaber, Gatibuk Maialen Ferreira elkarrizketatzaileari egotzi zion elkarrizketa manipulatu izana. Behin elkarrizketaren audioa entzunda taldekideek barkamen askatu diote Maialeni eta Lesarduik Gatibuko Instagrameko kontura bideo bat kaleratu berri du barkamen askatu. Ez pentsetan holan, eta emakume guztitzeri orokorrien eta gehien bat euskal musikan dabizen emakume guztitzeri barka askatuko dutze. Eta Donostian, zinemaldian, Euskal Zinemaren gala gaur gauean. Euskal filmeen artean nor izango sariduna. Jakina dena, Elena Irureta zinegile eta aktoreari merezitako saria emango diola Euskal Zinema Industriak. Ekuatorera heldu da Donostiako nazioarteko zinemaldiaren 72. edizioa, ez dugu ahaztuko, gaurkoan Euskal Zinemagintzaren gau handia izango dela, 20 euskal ekoizpen sail guztietan barreiatuta, baina gaur Irizar saria nork eskuratuko 10 dira leian ari direnak. Edozein kasutan, gaurko izarra Elena Irureta handia eta maitatua izango da, bere ibilbideagatik aitortza eta zinemira saria eskuratuko duelako. Esan da bezala, alfombra gorriak bizi-bizi segitzen du eta dizira horretan gaurkoan Euskal Zinemagintza izango da protagonista. Carmelo, Chemari,
nire bizitzan umetako esan dut, apurtzu bat entretenimendua izan zala, ez? Orduan ez eguan beste gauzarik. Dizdiz egiten zuten begiek ilunpean, baita orain ere, beren bizitzetara ekarritako argumentua gogoratzean. Pasaden ostiralean estrainatu zen zinemina sailean Williams anaiei eginiko dokumentala. Bilbon atzo arratsaldean prentsaurrean eginiko film honen aurkezpenean izan zen Xabi Alo. Hori da BBK aretora etorri gara gaur estreinatuko dutelako Iñaki eta Nico Williamsek euren dokumentala. Los Williams izeneko filma estreinatuko dute gaur esan bezala. 3 kontinentetan zehar 2 urtez egindako lanaren jarraipena da film hori. Futbolaz, baina batez ere itxaropenaz, familiaz, sustraietara itzultzeaz eta ametsez hitz egiten duen filma izango da ikusiko dena gaur lehenengo aldiz hemen Bilbon. Ekitaldian Xavier Sagredo BBKko presidentea, Raúl de la Fuente zuzendaria eta dokumentala egin duten lantaldeko batzuk izango dira, baita senideak eta lagunak ere. Los Williams izeneko dokumentala aurkeztu dute Bilboko BBK aretoan, hainbat agintari eta gonbidaturen aurrean. Iñaki eta Nico Williams anaien istorioa kontatzen du filmak, familia, itxaropenak eta jatorrira itzultza bezalako gaiak jorratuta. Agradecer a Iñaki y a Nico y a toda la familia, porque esto no es una película solo sobre Iñaki y Nico, es una familia sobre los Williams, y yo quería dejar eso bien claro, ¿no? Entonces, es una saga familiar y es una película que, para mí, el objetivo era tender puentes entre Euskal Herria y África, entre Bilbao y Ghana, y el puente son ellos, ¿no? Ellos, María y los Williams, ¿no? Williams anaien zuzeneko erretratua da, migratzaile askoren erreferente diren bi anaien kontakizuna erakutsi nahi izan dute, Raúl de la Fuente zuzendariak eta Enzero Koma eta Kanaki Films ekoiztetxeek. No va a haber mejor ejemplo que ver la película. Creo que va a escenificar muchos conceptos que creo que la gente está equivocada. Creo que va a hacer que la gente empatice más, se ponga más en el lado del que viene. Creo que todo el que viene no deja sus hogares para hacer el mal, simplemente quieren buscarse el pan, buscar el pan de su familia, y eso es a lo que se ha dedicado nuestra familia, y vamos a esperar que la gente que vea y que reaccione y haya un lado muy positivo de esta película. Somos personas muy humildes y yo creo que se ha notado. Espero que a mucha gente que le llegue este mensaje, no solo por nosotros, también por las demás personas que vienen a buscar su futuro aquí a Europa, y bueno, muy felices y espero que le llegue a mucha gente. Film dokumentala Donostiako zinemaldian aurkeztu zen Zinemira sailaren barruan. Gure aldetik, besterik ez. Gogoratu Amaikaren webgunea eta sare sozialak eskuragai dituzuela informazioa zabaldu nahi izan ezkero. Ondo izan eta bihar arte.